eskerrak gidoia idatzi eta ekarri dudan, eta saiatuko naiz gidoia jarraitzen, ez dute promesarik egiten, batez ere zuengatik, Ipatu dizudan bezala, gaurko egunen niretzat berezia da, etzi orpuerrak hartuko ditut, eta gero zintzen beste ardura batzuk jasoko ditut, beste gauza batzutara dedikatuko naiz, eta nolabait gaurkoa urte askotako ziklo baten bukaera da, eta hau puratu zitzaigunean, esan zidaten, koldagu egin behar dugu, nire baldintza zengo da bukatzea lagunekin. Nik zientzia beti ikusi dut dala zer egiten duzuna lagunekin. Ez da nire filosofia, ez? Eta hori, gainera kafea eta bizkotxo, tortilla pintz ostean lagunekin hitz egitea sekulakoa da. Eta, nik zorionez lagun oso interesgarriak ditut. Main honetan ditut, baina baita ere hor zaudete zuetako asko. Eta orduan, zaila da aukeratzea, baina erabaki nuen 3 begirada ezberdin jartzea honi, nola txertatu herritarrak ikerkuntzan, zeren ez da bakarrik profesionalok nola ikusten dugun, baizik eta puntu ezberdinetatik eta ohitura ezberdinetatik nola bizi izan dugun edo nola ikusten dugun hau, ez? Eta horretarako 3 lagun gonbidatu ditut, ez bakarrik lagunak direlako, baizik eta batez ere pertsona oso interesgarriak direlako. Alde batetik, beste muturrean Olga Ibanez daukagu, biodonostian doktore gai da, zertokatzen ez baldin badut, ingenieri biomedikoa zara, ez? Biologika zen duen. Eta gero master bat bioinformatikan egin zen duen, hori da. Gero Alboan Leire Pinedo daukagu, psikologo sekidetzan, R3, ez? Errezentzako 3. urtean. Eta Twitterren gure osasun mentala zaintzen duen pertsona, estudikutako famatuena dela hemen dagoena. Eta gero, Usu Urrazkin daukat hemen Alboan, formazioz kazetaria, eta orain zure pasioa liburuak direla, editorea ere inen, baina ikusiko dugu zerretik dagoen hemen, eta arrazoia oso polita da. Egia da inguru honetara, laugarren pertsona bat gonbidatu nuela, Irati Romero, genetikan doktorea, eta orain ezin da irakasle lanetan, ezin da izan etorri, agenda arrazoak direla eta, baina berarekin baitere hitz egin dut, eta noizbehinka berak utzitako ideiak baitere botako ditut zuekin partekatzeko. Eta, hori da planteamendua, eta planteamendua da oso erraza, eta bere esan niena, ez sorturatu. Zeren hemen gautu zena da lagunen hartan hitz egitera, guk kafeetan eta tearekin eta zukuekin eta laktosarik gabeko kafeekin hartu ditugun eta hitz egin ditugun gauza guzti hori buruz hitz egitera gatoz. Iruditzen zaidalako zientzia batez ere zerbait baldin bada hori dela. Hitz egitea eta hitz egitea bakoitzaren esperientziatik eta bakoitzak nola bizi duen horretatik, ez? Eta, hasiko naiz Olgarekin, bioinformatikari hau da guk datuekin lan egiten dugu, jolastu egiten dugu, batzutan ez dakit oso ondo zer egiten dugun datuekin, ez dakit asmatzen ditugun edo zer egiten dugun, baina egia da datu horien atzean pertsonak daudela, edo pertsonetatik erauzitako datuak direla, eta, nik ez dut inoiz ez dugula buruan hori, edo bintzat hori da nik izan dudan pertzepzioa urte guzti hauetan, ez? Eta ez dugula barneratzen hori, ez? Nolabait datu hotz batzuk moduan hartzen ditugu, baina pertsona horiek badaukate bere bizipenak, badituzte bere eserak, ez? Eta gainera ez gaituzte formatzen hori kontutan hartzeko. Badirudi zientzia izan behar duela datuetan edo objektuetan oinarrituta, eta ez du zertan izan behar. Edo bintzat hori ez dut uste, baina hori ikasi dut denborarekin, ez formazioan, ez? Eta gainera, egia da, ez diguten ez erakutsi, orain, planteatzen baldin badugu, ez gainera pertsona horiek implikatu behar ditugu gure ikerkuntzan, kontutan hartu behar ditugu diseinuan edo dena delakoan analizietan edo inkluso itzultzerako orduan emaitz horiek, logikoki, hemen orain arte ikusi ditugunak izan dira positiboan adibideak, baina baita ere kontrakakoak egongo dira izaten, zuek zertaz ari zarete hitz egiten. Nola, hor badago txoke kultural bat, eta ez dakitzuk ezagutzen dituzun ikerketa taldengatik eta dinamikengatik, ikusten duzun arazo bat egon daitekeela horretan. Hau da, ikertzaileok euskaratzen soituta honetara, eta batzuk esan igual hasta kontra egon daitezke, txoke kultural hori nola ikusten duzun. Eta ikertzaileon artean batez ere. Horreneko aldia dagoela parte hartzen duten ama inguru baten, pixkat urdu bi.
Nei bai iruditzen zait egia da biomedikuntzan modeloekin egiten da lan askotan, askotan izaten da xagua edo elegans edo bai edo arratoia da nalakoa, eta batzutan egia da erabiltzen diala gizakiengandik lortutako laginak beste modelo bat izango balitz bezala, besterik gabe kontutan hartu gabe hori nondikan atea da dagoen, ez? Eta egia da, nik hor ikusten duten punto itxusina edo da, ez dala bat ere kontutan hartzen gizakiok gure bizitza zein gurunetan garatzen dugun, ez? Eta, bueno, hola, anekdota personal bat kontatuko dut, akordatzen naiz behin, ari nitzala gizakiengandik hartutako datu batzukin lanean, eta pixkat datu horien metadatuak ikertzen eta horrela, konturatu nintzen, lagin horiek ateratazte duela, askotan labankada batez hildako personengandik edola, ez? Estatu batutako datuak zidan, eta bazekaten metadatu tabla bat, esatezuna, persona horrek alkohola konsumitzezun, ea heroina edo antzeko droga konsumitzez ditun, ea nola hiltzen, eta askotan oso modu bortitzetan hildako personak zian, baina nola igual ez zian min bizidun edo gaixotasun konkretu bat zekaten pertsonak, persona horiek persona horien gandik ateratako laginak datu horietan agertzen zian kontrol osasuntxu bezala edo, ez? Eta, klaro, kontutan hartu gabe, persona horrek bere bizitza zein gurutan egin duen, ez? Eta hori, eta gero, bigarren galdera txoke kultural horrena, ez dakit egia esan oso ondo nola erantzun, baina bai esan nuke orokorrean joera bat dagoela espezializaziorako eta oso hizkera korapilatxua erabiltzeko joera bat dagoela. Eta batzutan txokea handia dela, saiatzea egiten dezun, batez ere ikerketa oso oinarrizkoa egiten baldin badezu, zaila dela, gurasoekin edo familiakin edo beste, edo justo ikergai hori ez daukaten beste ikertzaile batzukin hitz egitea. Eta egia esan ez dakit oso ondo nola konpondu daiteken hori, baina bai, hor utziko Eskerrik asko, Olga. Bueno, Leire. Psikologian egiten duzu, eta psikologian bai gondala garapen bat objektutik subjektutara pasatzeko oro har. Imaginatzen dut oraindik inertziaren bat egongo daila batez ere eskola sarritan egon murgildu direnak, ez? Eta orduan, iruditzen zait argi dagoela, zuen gandik asko ikasi dezakegula txip aldaketa horretan zen. Ikertzaileok oso barnatuta daukagu objektuena eta ez subjektuekin lan egiten dugula. Eta, hori, zuek, nola egiten duzuen hori, ez? Lanketa hori, subjektu bat edukitza horrean, nola egiten duzuen lanketa apunteak hartzeko, ez? Eta ikasteko zuen esperientziatik, eta baitere, kontekako inertze horiek egotikotan nola saihesten dituzuen. Bai, dinamika horiek aldatzeko denbora eta praktika behar da, eta hori onartu behar dugu, ez dugula bapatean dena aldatuko, bai, eta oraindik ditugun gauza batzuk zaharretik dat. Adibidez, askotan erabiltzen dugu paziente hitza eta horren atzean da, dagoen esan nahia da pertsona objektu pasibo moduan, ez? Agian, adibide hau ez da oso garrantzitsua, baina uste dut eragina duela. Bale, orain? Bale. Orduan, ez dugu asmatu oraindik zein den hitz egokiena. Batzutan, arlo pribatuan erabiltzen da kliente hitza, baina beste konnotazio batzuekin. Eta, azken aldian gehiago entzuten dut kontsultatzailea. Uste dut dela konnotazio aktiboagoa. Bera da, kontsulta bat egiten duena. Eta bestaldetik praktikarekin lotu, eta agian inertziaz jokatzen dugunean ematen ditugu behar baino aholku gehiago. Zer egin behar duen esan, bera baino hobeto bagenekien bezala, ez? Eta horrek erantzute du gure beharrari sentitzen dugulako, zerbait eman behar dugula, edo zerbait konpondu behar dugula, eta edo batzutan ere hori da gugatik espero dena. Eta azkenik ere profesional batzuek oraindik edo ez dute sentitzen datu berriekin eguneratzeko beharra, ez? Eta hor daude patroi sarrei eusten. Eta hori garrantzitsua da gaur lantzen ari dugun gaiarekin, ez? Beraiek ere implikatzea nola lortu, ere ikusi behar dugu.
Eta nola egiten dugu gaur egun, dela zure beste galdera, gaur egun badakigu ez badugu modu kolaboratiboan planteatzen terapiak ez duela funtzionatzen, bai? Terapia klasikoa oinarritzen da, pertsona ditu sintoma batzuk, guk ebaluatu behar ditugu, horrekin diagnostiko bat jartzen dugu eta tratamentu bat planteatzen dugu. Eta berak ez badu betetzen bere ardura da, gure lana egin dugu. Eta hau aldatu da, ja protagonista ez da psikologoa, eta badakigu aldaketeren zati handia ez dela gurea, baizik eta pertsonaren ingurukoa edo bere ezaugarriak daudela ere barne, eta orain ikusten dugu terapia prozesu partekatu gisa, bai? Kontsultatzailea da aditua bere bizitzan eta nola bizitza bizi nahi duen, bere balioetan oinarrituta eta bizi proiektuan, eta terapeutek ezagutzen duguna da portaera arautzen dituzten legeak edo prozesu psikologikoak edo aldaketa teknika. Eta horregatik ezinbestekoa da harreman hori horrela egitea. Eta hori. Mikrofona berrirona. Bueno, agian badago jende ez dakiena, baina urteetan zehar euskeraz zientzari buruz idazten zena irakurri eta laburtu duzu, urte askotan zer, gainera okerrenean, itzialdian barne, hor ez dakit ezagetez egin duzun bikotara bidari eta ez dakitik nire lagun izaten jarretzen duzun, zeren irakurtzen berzenun nire testuak egunero, eta hemen zaude aluan, arzi que eskerrik asko. Eta egia da baita ere, emakume ikertzaileen istorioak berreskuratu dituzula, sentsibilitate handiarekin, ez? Berriro ez objektu, subjektu horrekin jolasten, ez? Eta baina, karo, zu askotan esan duzu, zientzian ez zenukela ideiarik ez, eta bidai bat egin behar duzula, zubilan bat egin behar izan duzula, zu propioki bere burua zientzian kapazitatuta ikusten zuen pertsona baten moduan zientzia hitz egitera, gainera denetarik ez. Eta, karo, bada, hor muga bat da zientzia herritarra egiteko, herritarra sentitu behar dute gai direla hori egiteko. Ez orduan pizkatu bat, zure kontakizun hori, zure bidai hori kontatzea, eta baita ere, zuk berreskuratu dituzunean beste emakume hauen historioak, baita ere zen fokearekin egin duzun, ez? Zeren, ez da bakarrik gauza aseptiko bat egitea, eta beste konnotazio batekin egin dana, gehiago gerturatzen dena, subjektuarekin eta bar. Galdera asko, lehenik eta behin, eskerrik asko gonbidatzeagatik, bai Koldo Txuri eta Ueuri, da nire beste etxe bat, ze hemen hasi nintzen, praktikak egin nituen, kazetaritzakoak, eta Idoia, kaixo, galdetu dilen kafea hartu dugunean zer egiten nuen nik hemen, eta zer esango nuen, nola heldu naiz ni honaino, da Katjalin Minerren liburu bat, eta esango nuke ni ere kasu horretan nagoela eta adibide ona naizela nola heldu naiz ni honaino. Eskerrik asko Koldo Txuri, eta bai, zientziaz idatzi dut, zientziaz gutxi jakinda, eta hori, izan daiteke pixka bat, bertigoa ematen duen zerbait, bertigoa sentitu nuen Usune Martinezek eskaini zidanean lana, baina oso eskertuta nago, ze asko ikasi dut. Koldo Txuk ongi adirazi du, nik zientzia ikasteari utzi nion DBH-en, ni letretakoa naiz 100%, biologia ia penkatu nuen, 3. DBH-en. Nik baitere penkatu nuen biologia. Ostras, bai hori serioa da. Selektibitatean, eta gero hilabetetara biologia egiten hasi nintzen, hasi imaginatu. Hori okerragoa da, ni azkenean liburuekin nago, baina baina bai, ez dut esango ez hitzaidala gustatzen, gustoko nuen, baina ez nuen nire burua prest ikusten horri buruz bai idazteko eta bai ikasteko, baina printzipioz gogoko nuen. Hori izan zen pixka bat hildoa, ez? Gustoko nuen zerbait egitea, gainera Usuneren babesa neukan, zuek guztion babesa ere bai, gauza asko kontsultatu ditut, bai irakasleekin hitz egiten, bai ikertzaileekin, nire anaiari eskerrak ere, biokimikoa da eta zalantza asko argitu dizkit. Eta zuk esan duzuna, indut pixkat zubilana, ze nik ere nola gerturatu naizen, ez, zientziara,
izan da lan bikoitza. Uste dut kazetari gisa egituraz landu behar nituela oso ongi testuak eta behintzat irizpideak eta horiek ezagutzen nituen, irizpide formalak, baina gero edukia, literatura ere ez naiz espezializatua, baina erosoago nago gai horrekin, zientziarekin ez. Eta orduan bi lan izan dira, alde batetik nik ikasi behar nuen, zerbait idazten hasi aurretik nik ikasi egin behar nuen arlo hori, ze zuk esan duzu, albiste asko zeuden, arlo guztietakoak, tokatzen zitzaidan genetikari buruz idaztea, edo astronomia, edo dena delakoa, edo zein arlo sartzen zen hor, eta ordu asko pasa ditut hori ikasten. Eta gero hori nola adierazten ni bezalako jendearentzat, azkenean hori zen pixka bat asmoa, ni bezalako jendeari helaraztea hain arrotza egiten zaigun mundu zientifiko hori eta pixka bat aktibatzea puntu hori, denok ikasi dezakegu hau, maila asko daude, hori egia da, baina behintzat artikulu jakin hori ulertzeko moduan. Eta horregatik, erronka handia izan da, lehen komentatu duzu ezuek ere eta Koldotxuk esan du hau komunitate bat dela eta taldean egin behar den lana dela, bestela ez goaz inora. Eta ni oso ongi inguratuta egon naiz, laguntza behar izan dudanetan eman didate, eta oso gustora egon naiz lan horrekin eta gainera asko ikasi dut. Eta gero, emakume zientzialarien biografiak, baina ez bakarrik biografiak, baizik eta indituzten ikerketa lanak eta hori guztia, esango nuke apasionanta izan dela lana, ez bakarrik zientziaz ikasi dudalako, baizik eta ikusezinak bihurtu diren emakumeak, hoiei buruz irakurri eta behintzat jendeari aukera eman diogu, emakume horiek ezagutzeko eta euren lanak ezagutzeko, eta kontatuko dut gauza bat oso kuriosa egin zitzaidana, ni hasi nintzen horiek irakurtzen, biografiak eta emakumeak ezagutzen eta egindako lanak eta ikerketak eta Nobel sariak eta horri guztiari buelta bat ematen, eta batzutan ikusi nuen nire burua biografia horiek irakurrita, inglesez eta dokumentazio lan horretan, askotan esaten nuela zergaitik ari naiz ni hau egiten, igual emakume honek ez du ezer garrantzizkorik egin, ez du igual Nobel sari bat irabazi. Eta gero gelditzen nintzen horrela pentsatzen, eta esaten nuen, zenbat penalizatu den hori emakumeen artean, eta ze gutxi esaten diogun gure buruari, ez emakume gisa, ni orain editore moduan, baina edozein arlotan izan daiteke, zergaitik ez dugu gizonek bezala kaskarkerirako eskubidea. Nahi dut, igual Nobel saria ez du irabazi emakume batek, baina ikerketa lan batean eman du lehenengo urratsa. Nik planteatu nuen, horiei buruz idaztean, esaten baina honek zer egin du, betiko galdera, zerbait mugarria izan dena edo, eta esaten gaur-gaurko zere esango nuke merezi dugula eta eskubide hori ere badugula emakumeok. Gai potoloak atera dituzu eta horiei tiraka meloiak. Bai, meloiak, ez? Alde batetik dago Zubilanen kontua, herritarrak gerturatzeko ikerketa prozesura, zeren lehen esan duguna, ez baldin badakite gai direla sartzeko, ez da posiblea izango, eta baita ere referente aukeratzen ditugun. Eta hori adibidez, Olgak emakume zientzian iaz ustut izan zala, ez? Iaz, segur, bai. Zuko geratu zenuen, esatzen zuten, emakume bat hitz egin, eta zuko zenuen, nik elbakian buruz hitz egingo dut. Ez beste inor famatua, gainera justo Nobelik ez diote emango, ez dut ez da sarituko dutenek, zen ateratzen baldin bada igual atzilotuko lukete estatu batuetan adibidez. Baina hau ezagutzen dugunak, eta Zaihaf asmatu zuen emakumea, guretzat heroi bat dana,
bueltako askorentzat, eta zuk erabaki zenuen erreferente moduan jartzea, ez? Eta adibidez iratik bai komentatu zidan, claro, nor erabakitzen dugun erreferente edo jarraitzaile gisa baitere konfiguratzen dugula, ze zientzia nahi dugun eta ze zientzia egiten dugun, ez? Zen ez dago bera, izar bat edo izar sistemean dagoenean jarraitzaile izate inkluso Twitterren, esan nahi dut, ez? Nor jarraitzen duzun erabakitzen duzunean, adibidez Leire bezalako pertsona oso jadorra jarraitzen baldin baduzu, asko ikasiko duzu, baina jarraitzen baldin baduzu gerifante no seke, hor guk baita ere askotan konfiguratzen dugula nor sarritzen dugun egiten dutenagatik, ez? Eta orduan nolabait guzti hau galdu dutaria, parkatu, kontua da ze referente hartzen ditugun, eta bakoitzak erabakitzen dugu, ez bakarrik ze referente hartu, bezik eta zein referente buruz hitz egiten dugun, baita ere zabaltzen dugu edo izten dugu ze zientzia egin dezakegun, ez? Nolabait, eta bueno, hori erabaki zenuen, zientzia irekia eta sistemaren makarra eta punki bat hartzea eta benga aurrera eta gainera jendeari kontatuko dit hau, pertsona hau, ez? Eta horrek beste konfigurazio bat sortzen dugu buruetan, ez? Bai, bueno, zuk esan dezun bezala, emakume zientzialari bat aukeratu behar nun emakumeak zientzian ekimenaren barruan hitz egiteko, eta hor hitz egin behar nun nire buruari buruz eta ondoan persona ezagun bati buruz edola. Eta hor, egon nintzen pentsatzen, hau dana izango da txerto bat asmatu duen emakume bat, edo ezakitze fisika nuklearreko ezakitze gauza oso garatu egin duen talde buru bat edola. Eta nahi nun pixka bat erakutsi persona bat izugarrizko ekarpen egin duena komunitate zientifikoari eta askotan aipatzen ez dana, eta gainera oso ekarpen, azkenean oso zeharkakoa egin duena, ez? Denok erabiltzen dugu saija edo gehienok, eta ez dakit hori esplikatu beharra dagoen zer dan, edo jendeak jakin duzu. Hoxe. Eta gero ere bai interesatzen zitzaiten bere figuraz, iruditzen zait orokorrean, edo bintzat azken aldian, ze badakit historikoki ez dela horrela izan, baina programazioan eta informatika munduan eta geroz eta gehiago gaientzen ari da mundu horren zera maskulin hori, ez? Eta ematen du mundu hortan dabiltzan guztiak dirala gizonezkoak edo gizonezko taldeak, dana dira Elon Musk eta holako, igual justo berak ez du exactamente hori egiten, baina ulertzea zu horrelako pertsonak, ez? Eta iruditzen zitzaiten inportantea da erakustea horrelako lan teknikoak ere emakumeek egin ditzaketela eta gainera gizarteak duen behar bati erantzunez sortutako lan bat, eta ez beste askotan egiten dian bezala, ez dakit, edozeinek ikerketan modu profesionalen egiten duen edozein pertsonak momentoren baten galdetzen dio bere buruari. Zeatikan ikertzen duguna, eta askotan erantzuna ez da, kaso batzutan izango da, baina ere interes zentroi jarraituz bukatu dut, hau hemen bukatu dut eta hau ikertzen nahi naiz. Baina beste askotan ez daula izaten, finantziazioa eskatzen denean, eskatzen da, ez dakit orain quantum computing tokatzen da, quantum computing eskatuko dugu. Beste batzutan, orain COVID-19 ikasi behar da, orduan hori ikertuko dugu, ez? Eta iruditzen zaitu oso jende gutxik gala perspektiba hori esatekoa. Ze behar da, zein behar da, ez? Hortako eskuak behar dira hau egiteko, eta agian naiz eta horrek arazoak ekarriko dizkion maila pertsonalean. Eta horretik hori ekarri nahi numea. Orain ekarriko dudana da, nire gusten baldin baduzu gure arteko solasaldi bat eduki genula. Honi buruz hitz egiten Leirerekin, guk ohitura daukagu galdetegiak bidaltzeko pazientei, gure ikerketa gunei, batzutan oso luzeak, eta batzutan ez dakit ez gaituzten pikutara bidaltzen. Eta, baina oso markatuta dago zer erantzun dezaketen. Oso zuzenduta dago, zeren hori da guri interesatzen zaiguna, esaten dugulako hori dela interesgarriena dana, eta batez ere, eta baita ere, hori delako neurtu nahi duguna, ez? Nola bait. Eta horrekin, Leire baita ere ikertzen du, eta gainera horrein dela gutxi, sari bat jaso zenuten kongresu batean, oso implikatuta daude baita ere ikerkuntzan, eta hori, galdetegiak bera geundela, behin bidali zidan Twitter pribatuz, argazki bat, bere galdetegi batena baita ere,
anotazio askorekin. Zeren nik daukadan sentsazioa da galdetegietan ez dela barneratzen paziente batek kontatu nahi dizun guztia. Eta gaixotasun horrek sortzen dion guztia ez dela hor barneratzen. Eta horregatik askotan ahuarrak jartzen dizkizute eta nabardurak, ez? Eta baita justu argazkia ikusi nuenean, zuk bira izenean, eta bitu koldotxu niri gertatzen zait, ez? Eta ez dakit, zein puntura arte batzutan, ez, herritarrak ez txertatzeak egiten duena da informazioa galtzea, ez? Eta batzutan daukan sentsazioa, batzuk egiten hasi dira, baina oro har uste dut daukan sentsazioa dara, ez garela jartzen herritarrekin hitz egitea, baina galdetegi hau adierazten duzuk behar duzun, kontatu nahi behar duzuna zure gaixotasunaren guztia saltzeko. Ez? Eta nolabait onuragarri izango litzatekeela beraiekin partekatzea eta adostea galdetegi horiek batetik. Eta beste batetik daukadan sentsazioa da nolabait nahi duguna dela pertsonak moldatu gure beharrei eta gure metodoi eta ez gure metodoak moldatu pertsonen beharrei, ez? Eta badakit ez dela erantzun erraza, baina hor badagoela zer egiteko, ez? Benetan jendea subjektu moduan hartzeko eta ez bakarrik interesatzen zaidan parte hori hartzeko. Ja, ez da erraza, baina oso guai da. Askotan iratik hori esan zidan baita ere. Jo, hau oso interesgarria da, ez daukat erantzun, baina oso interesgarria da. Ja, egingo dut. Oso ondo. Vale. Eta askotan gertatzen zaigu, agian ni ikusten ditudan pertsonek pixkat ateratzen direlako eskatzen zaien bideetatik, orduan hori askotan gertatzen zaigu hori dena idatzia ematea, eta ikerketarako behar badut, hori ez balitxe bezala egiten dut, eta jazta, ez? Eta batzutan ere egiten ditugu galdetegiak aurrez aurre. Eta egoera horietan oso garbi konturatzen naiz, erantzun aukerak ez dituztela islatzen haiek behar dutena, eta beti azaltzeko beharra daukate. Orduan, etxera ematen baditugu, informazio asko galtzen dugu. Baina da, ikerketarako horiek behar ditugu. Bestela pertsona bakoitzak agian behar du galdetegi espezifiko bat. Ez dakit, ez dakit zein aukera onena edo agian ebaluazio paradigma oso aldatu behar da. Uste dut galdetegiak egiten ditugula guretzat erosoagoak direlako, beste aukerak ditugu, agian behaketak egoera errealetan egiten dira aurreekin edo hezkuntzan gehiago erabiltzen dira gu ezain beste, edo beste ebaluazio mota kualitatiboagoak edo fenomenologikoak, baina aztertzeko zailak dira guretzat eta neketsuak eta niri perez asko ematen didate eta ez ditut erabiltzen. Orduan, ikerketarako erabiltzen ditudan galdetegiak eta pixkat favore moduan hau egingo didazu eta gero ja azkar egingo dugu eta entzungo zaitut gero zer gertatzen zaizun. Orduan, ez dakit uste dut, eta berak esan duen moduan nola aukeratzen dira sartzen diren muestrak edo zer da normala edo zer ez den normala. Batzutan muestra homogeneoak behar ditugu eta ez dira representatiboak edo ez dakit. Orduan, aitortu behar dugu ditugun metodoak mugak dituztela, ez dut esan nahi horiek ezabatu behar dugunik mugak izateagatik, bestela beste mugak ditugu gureak, gure balioak edo gure sinesmenak, baina ulertu behar dugu zertan laguntzen diguten eta zertan ez dela esperientzia batzuek ez dira galdetegitan sortzen eta gu pertsonak ez gara bakarrik datuak, baizik eta istorioak eta gertatzen zaizkigun gauzak nola interpretatzen eta nola saltzen ditugu. Eskerrik asko. Asko hitz egin dugu Zubilanei buruz, asko hitz egin dugu harremanei buruz, orain zu editorea zarela. Zuk egiten duzu Zubilana bai idazleekin eta irakurriarekin, eta bakoitzaren espektatibekin baita ere jolastu behar duzu eta imaginatzen dut lana dela eta iruditzen zait
pizkatxo bat nahiko paralelismoa dela ikertzaile eta ikerkuntzan parte hartu nahi duen herritarraren artekoa. Ez azken finean bakoitzak bere espektaktibak izango ditu eta tokatuko zaigu hori kudeatzea, ez dakit editore figura bat beharko dugun ikerkuntzan, ikertzaile eta herritarren arteko zubilana egiteko. Eta, imaginatzen dut oraindik ikasten ibiliko zarela nola kudeatu gauza horiek, baina ze gomendio egiten diguzu hori espektatibekin jolasteko eta zubilan hori egiteko. Zuk nola bizi duzun editoren moduan, zer agian hori baliagarria izan daiteke baita ere guk zubilan hauek egiteko. Galdera zaila. A ber, ni lehendabizi naiz irakurlea. Eta ordan horrek nik uste dut ematen didala perspektiba edo zabaltzen dudala. Azkenean nik ez dut ikasi editore izateko, ez dago karrerarik hori egiteko. Asko gara kazetariak, beste batzuk historia irakasleak, beste batzuk filologoak, eta izango dira beste ikasketa batzuk, baina ez digute hori erakutsi. Eta espektatibak niri ongi datorkit, ez bakarrik nik kontsumitzen dudan literatura kontuan hartzea, baizik eta gero badibidez merkatuan joerak eta horretarako feriak eta interesgarriak dira, ikusteko joerak eta nazioartean egiten ari den literatura, hori guztia kontuan hartu eta gero ere publikoa irakurleak Twitterren bitartez adibidez. Niretzat da lan tresna oso garrantzitsua, bai ezagutzeko jendearen iritziak eta egiten dituzen gomendioak, ze badago ere hor divulgazio lan bat, zientzian bezala. Jendeak irakurtzen dituen liburuak txioen bitartez ezagutarazten ditu eta niretzat hori da oso garrantzitsua eta lanerako ezinbestekoa. Gero, zuk berezkoak dituzun irizpideekin, hori guztia kontuan hartzen duzu, gero adibidez liburuak aukeratzeko edo idazleen eskuizkriboak heltzen direnean baloratzeko, eta baiezkoa ezezkoa emateko, segun eta hori zein den joera nagusia, momentu honetan adibidez iritsi dira asko itxialdiaren inguruan eta pandemia garaikoak, eta nik egia esan atzera bota ditut hori berriz bizitzea ez dut nahi, eta nik uste dut jendeak ez duela nahi, humoretik ez bada, humorea baldin badago bai, eta pixka bat jendeari galdetzea. Eta ez bakarrik katalogoan, Ereinen kasuan edo beste argitaletxe baten kasuan katalogoan zer eskaini jendeari. Nik uste dut idazleak eta aukeratzeko eta hoien arteko idazle eta editoren arteko harremana ere zaindu behar dela asko. Ze azkenean, ezakitzuk eskaintzen duzun artefaktua idazle horretatik dator, eta zuz daude hor laguntzeko, baina idazleak irakurleak bezala zaindu behar dira. Eta gero, esan dut Twitter oso lan tresna interesgarria izan dela niretzat, ez bakarrik literatura konpartitzeko, eta nik nire aixialdiko ordu horietan irakurtzen dudan apartekatzeko, baizik eta idazleak zubilan hori, pixka bat, eta esango nuke gazteak, idazle gazteak animatzeko, eta idatzi duten hori ausartzea, eskuizkribu lan hori bidaltzera ausartzeko, ze azkenean hori gertatu zain niri, eta pentsatzen dut beste askori ere bai, Twitterri esker ezagutu ditudala idazleak, estreinekoz publikatu dutena adibidez Ereinen, eta pentsatzen dut zientzian ere, batzuetan Twitter bihurtzen da pixka bat kanpo de batalla, baina Iñaki Iriondo joan zaio, adibidez. Iñaki Iriondo joan zaio.
Bai. Adibidez. Eta niri ere bai, Baita esan nahi ere. dute, ni Twitterrekin oso... Eta leire, ni te cuento. Bai, leire, zu zara Twitterreko izarra. Eta zure mezuak asko, ez dakit nola esan, lagundu digute bizitzari aurre egiten, porque gelditu da bizitza bat nahiko... Bai, ala da. Bueno, eta orain hau hirurentzat da, meloi nirentzat interesgarriena da, guzti hau izan daitzake bat puntu honetara heltzeko. Behin goratzen dut zurekin usueki hitz egiten, claro, editore gisa oztopo gehiago izan dituzula gazte izateagatik, emakume izateagatik baino. Eta imaginatzen dut zure hiruroi gertatu zaizuela bi parametriko egin izateagatik arazoak izango zenituztela edo behintzat gutxiespen bat jasoko zenutela. Bueno, leire ez daukazutikorik, baina uste dut zein ororen bat baitere azaltzen saiatu egin dela zuk esan duzuna, ez? Eta esain ondo. Eta, claro, nire kezka da eta nire ardura da, esentzia herritarrari buruz hitz egiten dugunean dela, zer gertatzen den, ez baldin badugu sustatzen, mundu guztiaren parte hartzea. Zen azken finean, gertatuko dena dela, beti gertatzen dena da, bere burua legitimatuta ikusten duen, estraktua bakarrik parte hartuko duela, da gizon txuri hetero helduak. Eta, claro, nola bere burua legitimatuta daukaten, bakarrik beraien hau entzungo da, eta orduan, saiatu bergarela besteetara heltzen. Eta nola lortzen dugun, claro, zuek zuen esperientziatik ikusita, zuen gorputzetan jaso duzu, ez? Orduan, segin beharko genuken denok, beste ahots horiek entzun ahal izateko, nola saiesten dugun impostorearen sindromea, zeren imaginatu hor impostorearen sindromea asko egongo dela jendearen artean kenduta bere burua validatuta daukana izan ezik, baina normalean ez dute asko aportatzen, sarat asko, baina ez gehiago. Eta hori, aipatu da izan zarez, jendeak pentsatzea ez duela zer eskaini, ez duela zerten, ez? Edo ez dela berearentzat, edo dena delako, ez? Eta azken finean, garrantzitsua da, zen adibidez irrati komentatzen zidan, garrantzitsua dela jende guztiaren informazio edukitzea, zeren beraiek dira termometrorik onena jakiteko egiten dugun horrek zentzua daukanala, ez? Azken finean egiten baldin baditugu paja mentalak ezertarako balioz dutenak ez da oinarrizkorentzat, beraiek oso termometro eta oso ipar horretzen interesgarria da, baina horretarako bere buruak legitimatuta ikusi behar dute hitz egiteko, ez? Eta orduan, zuek, imaginatzen dut lan bat egin behar izan duzuela, zuen ahotsa entzunda izateko, ez? Orduan, zabaltzen dizuet mikrofonoa eta rajatu nahi duzuen guztia honi buruz. Bizka bentsatu barrak. Sentitzen naiz pixkat bertsolari bat ola hemen. Zehozte gota bardetu hain, 30 segundo. Orda, nahi duzun doinu eta... Oida, bai. Egia esan oso galdera potoloa eta ez dakit oso ondo zer esan, egia da, gauza asko bat dituzu eta helduko jot bati, hola. Iruditzen zaite impostore sindromeakin, horrekin lotuta, iruditzen zait azkenen dela ikerketa mundu profesionala dela mundu bat, nun zure burua zalantzan jartzen dezun etengabez, zabiltza pixka bat oso ondo ulertzen ez dituzun gauzak ikertzen, gero gainez kanpotikan, kanpo ebaluazio asko jasotzen duzu eta etengabe aizea dirua eskatzen edo dana delakoa, edo bekak edo lana bilatzen edo dana delakoa, eta horrek etengabe jartzen zaitu posizio baten nun zure burua zalantzan jartzen dezun, ez? Seguro egongo diala beste lan asko ere hori gertatzen dena, baina hor bintzat bai. Eta hori, hor nik uste azkenean hautespen moduko bat sortzen dela eta justo hautatzen dirala personalizaera jakin batzuk eta horri ere bai lotuta ez bakarrik izaerari, baizik eta egiturazko sistema batzun barrun abantaila batzuk dituzten pertsona talde batzuk, batez ere gizonezkoak eta horren adibide pila bat eman daitezke egia esan, leheno justu ditu nahiz komentatzen kabe hartzen genuen bitartean, hori ikerketa profesionala egiteko egin behar dan ibilbide excelente hortan edo deitzen dioten hortan egin behar dian gauza guztitan eta gauza horiek azkenean zeinek egin ditzaken eta zeinek ezin ditun egin, ez? Ze pasa behar dituzu, egin behar dituzu doktoretza, gero pasa behar dituzu zakitzen bat urte
postdokak ez dakit nun egiten, atzerrira juten, gero bueltatzen, ez dakit, eta hori ez dago edonoren esku. Bueno, unibertsitatean ikastea ere ez dago edonoren esku. Orduan, hortik hasita, iruditzen zait izugarrizko arrakala dagoela. Hain naiz pixka rajatzen nola, esaten etortzen zaitena, baina, bueno, bai. Osea, iruditzen zait oso zaila dela, batzutan jutezeanean, ez dakit, aurreko astean hori izan kongresu bat, eta kongresu hortan bertan egotea adibidez, niretzat zen, oso kongresu garestia zen, eta nire egun pixka den, ostras, 600 euro balio ditu kongresu honek, ojo. Eta iritsi nintzen horrea, eta hasi nintzen Stanfordetik zetorren bat egin izketan, eta beak esan zidan, bai, eske ni alemana naiz, eta etorri naiz kongresu ontara, ze nahi nun nire kongresu txiki bat ikusi, ez dakit, eta klaro, netzako zen, nire karrera guztiko kongresurik handina, ez? Eta, bueno, pixkat hor, oso maila ezberdinetan gertatzen dirala arrakala horiek, eta batzutan ikusten duzu zure burua, blako jende zinguratuta, eta esatezu, nola heldu naiz ni honaino, ez? Kaialin erredentzia bezala, hori. Ni esango dut zer laguntzen didan niri edo nola egiten dudan honekin, nire buruarekin zelantza dudanean. Hori bagian kuestionatu nire pentsamendua. Nire pentsamendua esaten dit ez dudala euskara nahiko nik egiten edo esan behar dudana, ideia batzuk ez dituela esan eta hori oso txarra dela eta gainera nire gorputxan daude sentsazio oso deserosoak aktibazioarekin lotutak. Baina, nire pentsamendua da eta nire gorputxa da. Errealitate da koldotzuk aukeratu nahuela hemen hitz egiteko eta zerbaitengatik izango da, ez? Eta gero, baina esperimento moduan, ez? Nire hipotesia da, nire pentsamendua ez dela agian errealitatearekin egokituta, orduan saiatuko naiz, joango naiz, eta gero zein den feedback eta gero zein den nire sentsazioa egin eta gero. Eta hori pixkanak egiten goaz. Zer modu zoaz? Orain hobeto, eta orain ja amaitzen ari gara. Eta hori ez, baina ulertzen nondik datorren beldur hauek, ez da nire aulezia edo nire gauza baizik eta hirurak den hor eskin batean esaten, ai ama, zer egingo dugun orain, ez? Esaten eta aspiratzen. Eta emakumeak izateagatik uste dut gehiago sentitzen dugula, lehen esan aipatu dute eredatu batzuk honekin lotuta eta hori, baina amorru asko ematen dit kongresuetara joaten naizenean eta islaria dira senyor bat ez duela ezer esaten, baina seguritatez hitz egiten duela eta eta nago ni gainera despotrikatzen nire ondokoa dagoenarekin, baina gero ez naiz ausartzen galderak egitera edo zerbait esatera. Orduan, motivazio hori ere laguntzen dit hemen aurrean egoteko eta nik uste dut zuk esan duzu, salbuespen batzuk daudela, ze hau, orain ez aitateratzen, badaudela emakume batzuk, seguritate hori ahuldundu direnak, eta, baina, nik uste salbuespena dela eta oso kolektiboa dela, esango nuke, beldur hori eta impostore sindromea. Nik aportatuko dudana da editore gisa eta anekdota moduan, ez dakit hori adierazteko balioko duen, baina nik uste dut nahiko adierazgarria dela heltzen zaizkidan e-mailak. Eta nik estel bat daukat eta jasotzen ditut guztiak, ez? Eta izenburua jartzen dut, izenak, autoren izenak, noiz jaso dudan, eta gero hori horrek balio dit egiteko genero eta hizkuntza aldetik, zenbat eskuizkribu jaso ditudan urtean, eta datu batzuk ateratzeko zientzia hor. Eta oso nabaria da emailen tonua. Gizonek daukate kriston orokorrean ari naiz, oso tonu, ez dakit nola esango da, sentitzen duten seguritatea izango da, ze esaten dutena normalean izaten da, hau da behar duzuena, zuen katalogoan izateko, ez duzu olakorik irakurri, nirea honena da, olakoak izaten dira, eta ez da esagerazioa. Okerragoak ere badaude.
Eta gero emakumeek aldiz bidaltzen dituzten emailak dira barkatu, badakit ez duzula denborari, barkatu, gaizki dago nirea, ez dut oso ongi errepasatu, sentitzen dut akatsak baldin badaude, seguraski ez da mailan egongo, baina. Eta normalean dira testu perfektuenak. Eta orduan, daukagun maila eta daukagun pisu hori ez da normala. Hori nik uste orokorrean gertatzen zaigula emakume hori, eta gaztea izateagatik ere noizbait komentatu dizut hori ere gertatu izan zait. Bi komentario izan ziren, baina oraindik barruan ditut eta izan zen oso hasieran. Lehenengoa izan zen zer jakingo du honek literaturari buruz 30 urterekin, hori izan zen lehenengoa, eta bigarrena honek salbatuko du literatura, beste gizontxo baten komentarioa, euskal literatura. Eta olakoak bizi ditugu asko, gaztea izateagatik eta emakumea izateagatik. Bistan da Twitterren eztabaidatzen duten bakarrak izaten direla gizonak, emakume bat edo beste sartzen da, baina zertarako, daude hor matraka ematen, eta bai, kostatzen zait legitimazio hori, nire burua ikustea, eta da oso lan nekagarria. Ze momentu oro erakutsi behar duzu zerbaitengatik zaudela hor, lan hori egiten, berdin zait ikerlari, editore, kazetari, eta oso askotan lankideekin hitz egin dut, eta da nahiko lan nekagarria ze batzuetan komentario batzuk ateratzen zaizki automatikoak, eta haiek etxera joaten dira eta ez dute gogoratzen, baina zuk jarraitzen duzu hor entzun duzun horrekin. Eta, Leire esan duena, azkenean da, zerbaitengatik gauden tokian, eta egingo dugu gure lana, guk dakigun moduan, eta beti gaude ikasteko, eta egingo ditugu akatsak. Nik zientziak egin ditut 1000 akats, baina ikasi dut ere asko, eta hori pixka bat lan hori egitea bakoitzak individualki, baina uste dut garrantzitsua dela ere kolektiboki ere laguntzea. Zeo zer galdetu nahi dizue nire lagunei? Bai, hortik atzetik. Igual gehiago zuenetza, baina beste igual erantzuten zuen. Ni enziklopedismoaren ikuspegitik, betik eskatzen dau, gauzak ulergarriak izatea. Esperientziagatik errezagoa da ulertarazten zientzia naturalak egiten duen bati gauza ulergarria izan behar duela, zientzia sozialak egiten duen bati baino. Eta orokorrean ikusten dira testuetan askotan errezagoa dela norbeten divulgazio egitea zientzia naturaletan giza zientzietan. Eta zuen esperientzian, eta bat eseriko zubean duzue, horrelako zerbait ikusi duzu, eta igual galderari buelta eman dare, nola sentitzen zara, ez dakiten legitimatu horren esan duzuna, baina nola sentitzen zara norbait izateko barkatu zuen testu eta ulertzen. Barkatu, zientzia herritarra egin bat dugu, eta nik ez badut ulertzen ez du bat. Sentitzen zara horretarako eta ez dakit, horrek esperientzia dago izan duzu. Eskerrik asko galderagatik, ea ulertu dudan. Ni legitimatuta egotea norbaiti esateko zure testua ez da ulertzen, eta norbait horrek ze ikasi du, ni bezalakoa da, kazetaria adibidez, edo... Jasotzen duzunen adibidez, akademiak norbaiten testu bat, hau dedikatu bat dut, hau moldatu da... Bai. Baina ez da ezen ulertzen. Askotan gertatu zait, baina nik uste dut izan dela nik ere oinarri hori igual ez daukadalako hain garatua, eta horretarako jo dut gehiago jakin, edo bintzat horretan espezializatuta dauden pertsonen gana. Eta normalean ikerketan diharduten pertsonek, idazterako garaian bai, agian aldrebeskerian erortzen dira, baina daudelako beste maila bat, ez dakit nola esan, daude beste maila batean, eta ulertzen dituzten gauzak, nik igual horraino
ez daukat ezagutza hori, ez? Eta orduan nik uste zientzia herritarrak horretarako balio duela ere bai. Azkenean nik oinarri gabe esan dezagun asko ikasi dute, baina oinarri hori gabe agian ulertaraziko dut, ez? Nire ikuspegitik, herritar soil baten ikuspegitik, emakume zientzialeari batek genetikan egin duen ez daki zer ikerketa, ez? Baina pentsatzen dut ere akatsak izan daitezkela eta zuek ikertzailea zareten aldetik seguraski topatu izan dituzuela akatsak edo honek igual ez du oso ongi ulertu eta beraz ez du ongi helarazi, ez dakit hori normala edo araua izaten den. Ni pozik nago, egin dudan lanarekin, irakasleek ere esan didatelako ikastetxeetan zientziakailerako artikuluak eta Mujeres Kontzientzian egin diren divulgazioko artikuluak erabili izan dituztela ikastetxeetan. Eta behintzat, pentsatzen dut, hori iritsi da eta jendeak ulertzen du. Orduan, alde horretatik ikusten dut nahiko interesgarria dela lan hori eta niri ilusio berezia egin dit, zen nik adibidez zientzia ikasi nuenean ez nuen hain gertu sentitu hori. Bueno, ez dakit kaldera gehiagorik dagoen, zeren... Bai, Jaki, bota. Ikerketa zientifikoa ezinbestekoa dela, baina industria politikoek ikerketa zientifikoa ikaskuntza egiten dietela, agian poesia zara modu bakarra herritarren ara iristeko. Poesia komila artean jarriko dugu zen literatura jartzea. Uste ez duen hain barko liatela gehiago baliabide literarioak ikerketa zientifikoen divulgazioa egiteko garen? Eskertzen dizut galdera eta oso polita da, hain zuzen ere Usune Martinezekin egin dudan lana izan da literaturatik. Nik mundua ikusten dut literaturaren ikuspegitik. Eta igual impostore sindromearen bidetik eta hildo horri jarraik esango nuke, azkenean nire esperientziatik, nik egin dudan lana izan da, zientziaz arituko naiz eta horri buruz idatziko dut, baina zerbait jarriko dut nirea dena, edo berezkoa sentitzen dudana, eta hori da literatura. Eta orduan, egin ditudan, esango nuke ia guztiak, artikulu guztiak eta reportaje guztiak izan dira beti literaturatik eta erabili ditudan teknikak izan dira beti narratiboak. Adibide gisa, esango nuke adibidez egiten, edo koldotxuk ere egiten zituen sarreratxoak edo nahiko literarioak edo behintzat deigarriak izan zitezkeenak jendea amu gisa erabiltzeko eta jendea pixka bat ekartzeko zientziara. Nire amua hori zen, nik kontrolatzen nuena literatura. Eta orduan alde horretatik bai teknika literarioak erabili ditu dela, baina kazetaritzan ere erabili nituen. New Journalism eta kazetaritza literarioa ikasi nuen, eta alde horretatik bai iruditzen zait izan daitekeela bide hori emateko modu bat, ez da bakarra, baina nik behintzat hori erabili izan dut. Erreportajeak eta artikuluak literaturatik ere zerbait izatea sarreratxo deigarri batekin edo behintzat izatea oinarrian istorio bat kontatuko dizut, ze hori zen gehienetan, emakume zientzialere baten historia, emakume zientzialere baten lana. Eta alde horretatik bai saiatu naiz, horrela egiten teknikoki esan nahi dute, literarioagoak egiten testuak. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuen parte hartzeagatik eta plazer bat dela zuekin bukatzea, bezarkaten di bat.